Kaixo, bueno, estreniatu da Paul Urquijoren azken filma, Irati. Fantasia, mitologia, amudioa, gerra, antzinako Nafarroa. Bueno, nik suertea izan nuen bere hor, filma hortan parte hartzeko suertea izan nuen, eta grabaketa garaian egin duen, jaso nituen kaier batean, pasadizo batzuk, burutaziak eta beste kontu batzuk. Eta berriaren webgunean aterako dira, salduko dira, azaroaren 3tik aurrera. Bueno, eta Irati laister egongo da ikusgai edonon, nire gomendioa, hori filma hori Irati areto handian, zinema aretotan ikustekoa da, bai, baltxe, da ondo, gustoa jarrita, handi, bai. Hori da nire gomendioa, bueno, ba, gizue, Irati, Paul Urquijorena.